Aste arte buruzuri honi gozo puntu bat jarriko diogu bai. Astelena jatetxeko gozogintza arduraduna etorriko da. Eta ikusiko duzue, egundoko opila ingo deu. Intxaur eta tofeduna. Ai lagunak, ez moitu hortikan, Zeitu handatorreta. Kaixo lagunak eta Gorka Gomez, ongi etorri, zer moduz? Esker, oso ondo. Eskerrik asko hiri. Bueno, hemen dakau, astelena jatetxeko gozogintzan arduraduna, ez da? Hori da. Eta, zizan biharriat, kaixo o konnichiwa? Konnichiwa. Konnichiwa, Basekiat familia japonen dakakela, hemen lanen ibiltzez, nola moldatzeiz guztiakin? Bueno, ondo esan beharko azkenian, buelta beti, osagarria da, ez? Kontentu bueltatzeko momentuan da. Askotan iten dezu jundatorri, urtian zenbat bihar ibiltzen zea. Urtian saiatzen naiz pare bat alitan. Pare bat alitan juten. Vale, bikain. Bueno, eta bakit bertako ardunaduna zehala, hemen astelena jatetxe azpian gaude, eta gaurringo deun opila da tofe eta intxaurrana, eta da euskal pastela bezala, bakarkan betiko kremakin bete berren, ingo deuna da intxaurra eta tofekin bete. Zer irutzen? Primeran. Primeran? Primeran. Fiskal, euskalduna dan berez, ja jen txaurra sartze bali maio, beto. Guandik eta gehiago, ez da? Hoi da. Bueno, lagunak, ikusiko zue. Earti emango joko zointzai, eta ikusiko zue ere bai Gorkak zer nolako bizitzan moitua dakan. Ez da geldik egoten. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Gorka, garatuko izuet pausuz nondik noe biliko gean opila oiteko garaian, bale? Kuste zuen bezala, hemen txedakau, oinarria molde hemen erabiliko deu, hemen gurin pixat emango deu, irina, pixka pasatu, pehauta ez gelditzeko. Bueno, hemen ingo deuna da, orea prestatzeko, gurina azukrekin naztu, gero arrautzakin arrautza gehitu, eta bukatzeko armendolak sartu eta gari irina. Orea prestatuko deu, eta hori kebrada bat izango da, komeni da hotzian sartzia, gero lantzeko, lusatu, eta lau pusketateako ditugu. 2 azpin jartzeko, gero barrukua jarriko deu, eta bukatzeko tapa jarriko jo. Bale, hori erraz, euskal pastela bezala. Eta hemen ingo deuna da, tofe eta intxaurran nazketa barrun sartzeko. Ingo deuna da, azukre eta urakin karamelua. Eta karamelolei esne gaina gehitzen dionean, tofia bilakatuko da. Gero, ingo deuna da, intxaurrak eta estila gehitu, eta nesketa hori pixkat ostutzen danean, opilan barruan sartuko dugu. Hemen dakaun, arrauntzan gorringo erabiliko dugu, gainetik margotzeko. Eta gero, hemen dakaunakin, ingo dugu musa prestatu. Nola prestatuko dugu? Hemen dakau, esnia berotu ingo deuna. Ateako dugu zutatikan, botako jau txokolatia, 3-4 minutu utziko dugu geldikan, txokolatian barruaino berua sartzia, eta gero ingo dugu, gorringoa gehitu eta hor ganaxa prestatuko dugu. Ganax hori utziko dugu, gero zuringo arrotuakin nazteko. Ingo dugu, azukre eta 3 zuringoak arrotu eta naztu ganaxakin, da musa prestatuta utziko dugu. Hori ere bai komeni da, gero gailuan sartu, gorputza hartzeko, geho pastelan gainean apaintzeko. Bueno, eta hor dakau gero, intxaurra txikituko dugu, pixka kurruskari utziko dugu, lebai musan gainean bota eta pastela apaintzeko, eta bukatuko dugu mentatxo batekin. Eta bertxua bota eta gero, lanean hasiko beha eta mingainan eman berdigo, bale, Gorka? Perfecto. Bueno, lanen hasteko. Beitu, hau nizutan jarrikoet, gero txokolatia botatzeko eta gorringua. Eta karamelore bai, martxan jarrikoet. Bale, bi gauza horiek zutan. Eta beste alde, inbiar deuna da. Gurina, azukrekin naztu, eta behin naztuta honean arrautza gehituko jo, bale? Perfecto. Hori da, orea prestatzeko. Eta hemen goizu boltxo bat, bertan lan egiteko. Hemen boltxoa, ez dakit hau, pomada xamarra da hon, igual ingo dugu mikroinuen emango zizu. Bai, puntutxo bat. 20 segundu. Nazten man haugik esan, hemen gozogile profesional batekin agota, Hemen bakarrikan ez du urtu bihar, Bakarrikan inberdeu,
Pixka biguna. Adion, da pixkatola pomada antzea utzi, ezta? Hoi da. Orduan, beti emate dio nian beira hon bergea, Hemen zorionez ikustia dakau. Bestela 5 segundu, 10 segundu, ez eman minutu bat, zeatik ateako zu bestela urtuta. Eta hor, berua barruan sartzen zaio nian, normalen nahiko izatea. Ateako deu, behitu, 15 segundu. Eta honei ja, beste itxura daka, behitu. Baina ikusi zuen barrutik nola urtutzen hasidan, Bai. Ontu zibilera. Zer nahi osu? Bai. Irabiatzeko edo mingaina? Irabiatzeko. Irabiatzeko, venga. Hoi zure kontu eta esan dakoa. Nik ateako ditut. Alde batetikan. Esnia txokolatekin iteko lapiku txiki bat. Eta tofe martxan jartzeko beste lapiku bat. Bueno, kontatu, hemen ibili gea. Konmitxiua eta zure bizitza bai Japonen eta Euskal Herrian arten ibiltze zehala. Badakita hasieran txinara guntzinana ere bai. Hori da. Nola izan zan hasiera hau? Nola tan txinara? Bueno, txinare izan duzan pixka bat imprevisto bezala, Zatikan goguanakan kanpora juteko, eta pixka tatatzeko, eta garai hortan nire irakaslea zana eskolan, beak asaldu zian, ze posibilidade zeuden. Eta oitako bat txina zan. Eta nire lehenengo erantzuna izan zen, nahi dezuna, baina txina ez ezik. Bai, Gua ez nuen ez hizkuntza zautzen, herria de momentu hartan nahiko itxilla zan, eta... Zemat urte zen ditu, no? Guendala zemat Bueno, urte? ordu nituen 27 urte. 27 urte, 27 urte. Eta gertatu zana zen, itzein, da azkenian, burua jantzian pixkat. Eta jontzinean. Eta txinara jonitzen. Eta irakasle hau, nungoa zan? Nun ikasi zen duen? Irizar eskolan. Irizar eskolan, bale, sukaldaritza eskolan orduan. Ondo. Hoi da. Eta arek nolatan txinara bialdo zizula? Momentu hartan, eskolako beste ikasle bat antzeon, eta beak negozio bat irikizun. Bea ni baino fiskalintxo juntzan. Vale. Eta egia da, arek laguntza beharrazakan, eta eskolaki kontatatu zuen, eta momentu hortan, ni eskaini ziaten Arre nahi aukera. zuna zan zubere negozioa jutia, ezta? Bueno, Ala izan zan, lanea juntzinan orduan? Lanea, bai, Vale. bai, lanea. Eta zelan mota zan, zerta? Sukaldari bezala. Bai. Oso jatetxe txikila zan, oso zea, eta beak zakan proiektuan beste bat irikitzeko, eta laguntza behartzak zan, lehenenguan norbait egon beharrak zan, ua zaintzeko edo emateko. Eta ua zertzan, janarian asiatikoa, txinua, o euskal janaria prestatzen zan? Estatuarra, Espainiko restaurante bat zan. Vale. Eta, orduan, area juntzinean, eta zenba denbora ibili zinanan? Pekinen ondo nintzen 2 urte. 2 urte Pekinen. Geo Pekinetik bueltan etorri nintzen, ondo nintzen garai bat hemen astelenian, geo berrize bueltatu nintzen area, eta ja ondo nintzen 5 urte, baina beste hiri batian, Dalianen, Txinako iparraldian. Vale. Eta, orduan 7 urte Txinan ibili zina. Hoi da. Vale. Eta nolatan Txinan hainbeste urte ibilita gero, bizita Japonera pasazan. Ze gertatu zen? Bueno, hor ja beste gauz batzu sartzea, beste... garai hortan Dalianen lanian itzanian, neskate esautu nun, beha Japoniarra zan. Betikoa, emakumea, vale. Hortikan aurrea, betikoa. Vale. Eta neska beha japonesa zan, eta zehon Txinan lanian ebai? Baita, ni bezala. Zukaldari izan ere bai? Ez, beha ja teknologiko arloan da ibiltzean. Vale. Eta, orduan, esaten dan bezala, ez da? Bea bere herrialdea juntzan gero bizitzea, eta zue bai berekin, orduan. Bai, onduzan momentu bat, erabaki behar genuen Euskal Herria etorri, edo Japoniera joan. Eta, egila da, planteatu genunean, nire lana asko zerrexo da, nik zerbaitean aurkitzia, bera honea etorri eta bere arloan hemen topatzia baina. Hizkuntza aldetikan, da gehiago kostatuko zitzaion. Vale. Gu bakizu, Joseba, azkenian... moldatze gea, sukaldaritza, labanak eta pixka jakinda... Labanak jakinda, tomatia garrosak eta leku berdina antzeko izatea, ez da? Eta hizkuntza justua eta ulertze gea. Vale. Eta, zu nola moldatze zinean berekin izketan orduan? Japonesez ikasi zenun, txinoz ikasi zenun behak txinoz, o erderaz beha badaki, o inglesez, nola moldatu zinean?
zinaten. Hasiera batean inglesez. Vale. Eta oain ja denbo aurrera junda, nire pixkat japonesez moldatzen naiz, beha erdera asko ulertzeu. Bai. Lotxa emate jo, ni baino japonesa baino gehiago ulertzeu. Bai, Eta egunerokoa, japonesa, inglesa eta tarteka erderaz de ite du. Una. Konversatzen. Bakit semeala badazkazuela, ez da? Zenbat? 3. 3. Eta arek ahi ziteue, zeizkuntzatan itziteue. Gehien japonesa. Japonesez? Japonesa. Euskeraz bakie pixkate, ose? Lau hitz, erderaz de lau hitz. Bai, Azkenian lanak bakizu. Ematizu alde batetik bestea eta ordu asko dia. Eta etxian gutxi. Bai, Baina, Ondo. Eta nola moldatzen zeat? Bakit, Gorka, zu hemen gozogintzan arduraduna zehala, aztenena jatetxian, hemen lan egiten dezu. Nola moldatzen zearea, familian, zu hemen, esan dezu urtean 2-3 aldiz jute zehala, baina ze gehien hemen jote zea? Area gutxitan jute zea? Bai, pentsa, area juten ezen bakoitzian, saiatzen naiz, 15-20 bat egun egoten. Bai. Eta, urtean pare bat alitan juten naiz. Eta, saiatze gea, prebisioakin, juten naizen bakoitzian, familiko porrako antolatzen ditugu, eta aldan da demo gehien elkarrekin pasatzia. Eta nola izatea hori, hain denbola gutxi onda umekin, bikotekin? Bueno... Ez du erresa izan behar, igual hobeto, ondo emateko? Zumiak esan behar da, ja pixka koskorto dela, ja 4 urte, eta, ja bakoitza bere bizitza dauka. Eta, aita jutean ian, betikoa, ez? Beti zerbait berez ite deu, eta saiatzei elkarrekin egotean, baina, gehonik ez naunian, ja bakoitza bere arroa dauka, bere bizitza dauka. Eta, Japonen, ze gustatzen izu gehiago? Negualdean jutia, udara alden, han lurreta eta jende asko jutu, ez dakit, esateko eskia hautzen du, edo... Bai, oso toki famatua daudean. Esateko lurra munduko elurriko nenetakoa eta elurra utza eta oso ona hotzaite ula asko, ez da neguan. Pasazizeen kasualidadia, azkeneko aldia Gabonetan pasan itun, eta bueltakun Donostiko mutil batekin elkartu nintzen, eta hitz egiten. Eta nondikan zatoz, eta ni, Japonetik ni oain Argentinatik ator, ez dakize, eta bea oso afizionatua da elurreta eta juteko, eta esatezian munduko elurriko bena Japonen zola, esnekin, beak esan arte. Hori, entzun izan den dike, segula nahi zeon, ni hemen Pirinio eta moldatzen naiz normalia, baina beti handa esategu dala, ez dakit. Surfistak Indonesia eta Australia eta jutean bezala, elurreta Japonea, jutea la jendia. Eta gaina urten nahiko elurra indu. Eta egiten nahi da, behintzat. Zu moldatzen, zu ibiltzaltzea. Eskila gartituzu, ez noen ibiltzea edo? Leno baina ja urte asko ja ez ditela eskila jarri. Osa, gaur egun ordun gutxi, baina bakit, txirrindularitza emate jozula, ez da? Hori bai. Bizileta gainean asko ibiltzezeala, ez da? Hori bai. Horretan ibiltzen naiz, eta saiatzen naiz behintzat denboa dakaten ian hastian pare bat alitan juten, eta nire kilometro egiten. Ondo. Bakit, zukaldari sartu baino lehenuo, horri bilizinala, txirrindulari izateko, puri jan, ez dakit nola gertatu zan hor, da zehatikan berri zantzen txirrindulari afizionatu profesionala izatea. Ez, azkenian juveniletatik afizionatura pasatzen zea, eta gero zube aukerak ikuste dituzu, eta ikustezu zen nibelian ibiltze dian, gustokoa bai, baina azkenian ikuste zenun, horretako aina etzenekoela. Bertatik bizitzeko zaila izango zala. Ez, eta ja inun ere bizitza beste arro batea pasa, eta sukaldaritza beti da nikane gustatu izan du zait, eta eta hortxe. Eta biziketan berdin jarraitze dugu, Bai, jarraitzezu ibiltzen orduan. Betiko lagunak eta baituztu, eta guain urte askotan baiekin ibili gabe, baina guain hemen nahola... Ibiltzea orduan. Hoi da, saiatzen naiz. Hemen lagunak, betu, tofeiteko lehia urik ez dut bota berrizan. Batzutan karamelua gelditzea ura berri zateula, baina gaur ondo indeta azukriana eta ondo gelditua. Ikusezu hemen, hau izangoa gaurko pilan barruan sartuko deuna. Betu nola daun, intxaurra, tofearrakin, zapore harra eukiko barrun. Eta hemen, ez nia, ikustezu ea lurruna botatzen hasi dala, guain izango da momentua, atera eta txokolate sartuko deuna barrua. Utziko dugu, berua barroaino iristia,
Hola, pixka nahaztuta, zatik hor guain askotan naztegea nazten da ostuitea. Eta ez da ondo preparatzen ganaxa. Baina geldikan usten badeu txokolatian barroan jokutea berua, eta gero lau hueltakin, ingo dugu ganaxa prestatu, gorringo bota, eta hori listoengoa gainuntzeko zuringokin gehitzeko. Haure, itxura erradaka, baina lehendabezingo deuna da, erreportaia ikustea jungo gea, bueltan, honei, irinak sartuko iskilou, ganaxa prestatzen jungo gea txirrik itxarraka, eta orozkoaino goaz. Orozkon, ikusiko zue, isa okindegira goaz, eta ondoko pastatxua egin du gaur, limoi eta txokolatekin. Oazen ikastea. Eguerdion, familia, zer moduz? Bueno, hemen nauzue berriro, Aida naiz, Isa Obradorekoa, eta gaurkoan errezeta berezi bat egingo dugu. Limoi gaietak, baina txokolate eta karameloarekin. Etorri nirekin, aber ikustera errezeta. Gaurkoan limoi gaietak egingo ditugu, limoi, txokolate eta karameloarekin. Niretzako superbereziak dira, ze bi osagai hauek pia gustatzen zaizkit, eta nik uste dut nahasketa polita dela. Orduan, egin behar dugu lehenengo gauza, beti da solidoak alde batetik nahaztu, bale? Gari irina, almendra irina, eta gero bikarbonato pizkat eta gatz pizkat ere. Bueno, niri pila bat gustatzen zait limoia, elaborazio asko ditugu limoiarekin egindakoak, ez? Limoi ogia, lemon paia, eta ja azkenengoa hau izan da, zen niretzako da nahasketa super zoragarri bat, limoia eta txokolatea nahaztea, ez? Eta zapore horien nahasketa hauan sentitzea, eta nola limoiaren garrasia sentitzen duzu lehenengo, eta gero txokolate eta karameloaren gozotasuna, bueno, oreka hori lortzea niretzako oso interesantea izan da. Orduan, urrengo pausua da, gurina eta azukrea nahaztu. Eta hemen bai egin behar dugula indarra pizkat, bale? Ondo nahazteko eta azukrea desegiteko. Behin azukrea eta gurina nahaztuta, arrautza botako diogu, pizkanaka, eta dena, joaten den ondo integratzen. Badaude hor topean 5 gaieta beti ditugunak, eta dira txokolate beltza eta gatza, txokolate esnearekin eta urrak, txokolate txuria eta pistatxo, gero egiten dugu beste bat brownie eta kukien arteko nahasketa bat dena, bruki izena jarri genion, eta gero limoiarena, ez? Hauek 5 beti ditugu, baina gero joaten gara pizka tartekatzen eta zapore berriak ere bilatzen eta azkenean ere bezeroek eskatzen dute. Eta limoia bota behar diogu ere, orduan botako diogu alde batetik azala eta bestetik sukua. Eta orain ja osagai guztiak nahaztu behar ditugu, bale? Orduan egingo duguna da solidoak eta sukua tartekatu. Eta horrela ja jarraituko dugu dena egiten, ja ore guztia izan arte. Bueno, behin ja orea amaituta ikusten duzuenez, pizkat itzazkorra geratu da orea. Orduan, oskaioan sartuko dugu pizkat, eta hemendik 20 minutura edo, hasiko gara ja bolatxoak egiten. Egingo ditugu bolatxo txikiak, eta azukrarekin estaliko ditugu. Eta labera. Oso bolatzikiak direnez, ez dute izango behar denbora asko labean. 15-18 minutoekin nahiko. Oso argi neukan hasieratik formatu txikian, oso aproposak zirela, igual, kafearekin hartzeko, askotan, nahi dugu zerbait gozo hartu, baina ez, gaieta oso bat jan, ez? Orduan, erabaki genuen, holan, formatu txikian saltzea, eta kafearekin, eta holan, arratzalean hartzeko, nik uste dut aukera ona dela. Bueno, labetik ateratzerakoan, botako diogu tanta batzuk txokolate karameldun honetakoa, Belgikakoa da, eta niri pila bat gustatzen zaidala. Eta ja, azkenengo pausua, bada gaieta paintzea eta polit jartzea azkenengo tokearekin. Horretarako, botatzen diogu gainetik tofoe pizkat, guk egindakoa ere, azukre gurina eta esnegai pizkarekin, eta marratxo batzuk egiten diogu. Eta gero gainetik jartzen diogu guk egindako ere limoia almibarrean. Eta amaitzeko ja azkenengo tokea, bale? Limoiaren gainetik gatzezkatak botako dizkiogu limoiaren zaporea ere pizkat indartzeko.
Bueno, familia, badago eginda, espero dut gustoko izatea, hemen dituzue egin ditugun gaietak, egiten dugun bizkotzoa, limoi bizkotzoa, eta besterik gabe, esango didazu, errezeta super erreza da etxean egiteko, orduan kontatuko didazue, bale? Eta izaukindegitik agur bero bat, eta pentsatuko dut aber zein izango den urrengo errezeta. Agur! Hau, Paida, gora Orozko, eta irrikitan gaude zure urrengo errezeta ikasteko. Egia esan eharra opila induna, Kristona. Egon da zaude Orozko aldean? Ez. Pare geharra da, eta pasatzen basea, izaukindegitik pasa, ogi arrazka, eta opilak benetakoak. Eskerrik asko, zitxura horrek, Txokolate eta limoia eta gila esan nasketa bikaina indu, Bai. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen, 5 minutu pasadia, behitu, barroa sartu zaioia txokolatuei berua, ikutu beharrezu eta epela egon behar du, Ostutzen bada, gehiago ez du ligatuko. Ningo etena da bain hemen, barillatxua sartu, hoi ligatu, eta gero gorringo bat sartuko jogo, aberasteko. Eta beste alde, zuringo gateako ditut, azukrekin arrotzeko, gio dena elkartzeko. Hemen, ostu baino lehen, beti hau epelien eukiko dugu, eta beti hola hueltaka ibili beharra pixkat, Guste zuen zeitxura hona dakan, baina gehiagi ostutzen badare bai, igual, gogortuite da. Gio pilan barruan sarteko koste ingo zaigu, bale? Bueno, hau hola dakau, eta hemen, horea bukatzeko, beture bai, bakizuek oso gintzan, xoxito ez dela ibili behar, ezta? Oida. Eta galletei eta ere bai beti, tak, gatza puntu bat otoko jo, bale? Eta guain irinak naztu eta bukatu. Horea egiten, hotzian sartuko dugu, geho luzatu, eta denekin betetzeko. Bueno, eta honekin batea, mingaina eman berdi hori bai, Bueno, Gorka, kontau, noiztik antzaude hemen, astelena jatetxian? Azken aldi honetan, ja urte eta bilabete. Ja, lehengo urteko bukaeratikan. Bale, baina hori, jundatorri, baina hasieretan di badakit handerrekin hemen hasi zinala, ez da? Baita. Azkenean, handerrek irikizunean jatetxia, bilak ikasten ari ginen, elkarrekin, eskolan. Eta garai hortan tokatu zitzaidan praktiketan. Iriki berria zakaten da praktiketan. Irizarren elkarrekin ikasi zen duten. Oida. Eta egia da, gero, eskola bukatu nonean, egon nintzen pastelegi batian ikasten, urte bete, eta han bukatu nonean, handerrek proposatu zian, nahi bali manu none etorri. Eta orduan izan duzan ja, sin izanean ofizialki, astelenian lanian. Eta, astelena jatetxean, orduan guen dela zenbat urte zeba, handerrek ja zenbat urte dijoa jatetxean martxan? Handerrek 87an irikizun, kartelian jartzen bezala, astelena 1987, eta nik 88an sartu nintzen, osak, ja urte mordoxka. 88, bale, urte asko, ez da? Eta gero zei bintzezea, junda torri sartu tatea eta nola moldatzezea te orduan. Egon nintzen praktiketan, geho etorri nintzen urte bete eta geho etorri nintzen jalanea. Hor, hemen bukatu nunean, Txinara jo nintzen lehenengo aldia, han 2 urte egin nitun, bueltatu nintzen, hemen pasan un beste urte bete bat, berriz Txinara bueltatu nintzen, han 5 urte, geho Japoira jo nintzen, eta oain, Japonen 15 urte pasata geho, handerrekin, egun batian elkartu nintzen, eta proposatu zian. Ja, hori izan da, guen dela urte tardi pasatu zen hori, ja, ja semek ja pizkatazita dauela, eta... Eta zergatik nolatan hainbeste honea torri lan bila o handerrekoi proposatuta honea eta Japonian etzea geldituan lanian? Igual beharran pixkat deskonektazio hori, ez? Azkenian... Oso zorrotza dian, egia esan oso zorrotza dira. Eta pixkat eta geode bai, beti lan izan duetenean, beti enkasilatze izue pixka bat, bai Espainiar, edo bai Euskaldun, edo bai Western esatitaten bezala, sukaldaritza, ez? Eta azkenian daukazu influentzia Japoniarrena, baina atzerrian lan indutena, eta zu beharra daukazu bai pixka bat, zure esperientzia berritu, ez? Zer da ari dian iten, nola ari dian iten, eta ikusi nun aukera hona zala berriz bueltatu, gauza berrik ikasi, zer ari dian iten hemen de ikasi, eta geho berriz bueltakun, han berriz. Hemen ebadakazu, familia pentsate dukiko zula, ez dakit nahi arreba, gurasok,
Pixkat oinarria heldu, ez da? Baita, eta gero den pandemia garaian denbo deixente pasa genuen etorri gabe, eta, bueno, pixkatoi konpensatzeko, oain demoralditxo bat hemen pasa. Ondo. Bueno, hemen, ikusi zuen, hemen dakat. Ganaxa, hagola trufa batzuk iteko ere harra esango zen, Primeran. Primeran. Txokolate esne gain eta gorringo badaka. Eta guain inbiar detena da. A ber, hau bi vuelta eman, ez gortzeko esan dugun bezala. Eta gain ingotena hemen zuringo azukrekin arrotu, eta hauek elkartuko ditugu eta hotzea sartuko dugu. Vale? Gorputza hartu eta geho, mus bat eukitzeko. Vale. Hor, ondo zoaz, ez da? Honea bota eta... Irinak berta bota, nastu, gatza tanto bat bota aldiozu. Bai. Bikain. Ezin jo, Bueno, eta zuk hemen astelena jatetxian, zeit dituzu? Postre bakarrik dituzu? Sukaldaritza arloan ebai murgiltzen zea? Beti danikan sukaldaritza arloan mugitu izan du naiz. Egia da... Tokatzen bada tokau ditea, ala, beste zerbait ditea, ez da? Egia da reposteritza gustoko dakatela. Bai. Eta, bueno, saiatzen naiz hor beti reposterin da sartzen. Eta hoai momentu enten astelenan barkatu, daukau reposteriko arloa, eta gero sarrera hotzak dianak. Astelena pastela itedeon bertan, ensalada dianak, eta pixat horren ardura du. Esatea, gaztelez gu ikasi genuen bezala, cuarto frío. Cuarto frío. Gela hotza, ala izatezan. Bueno, eta Gorka, badakit, gu hemen astelena ondon gaude. Astelena azpin, lanian. Eta, zuk, iten dezunean gozo gintza gauza berrik eta hola prestatu, badakit dugu hemen lehendabizikoa gehala daztatzen, ez da, askotan? Zuezate, bai, hemen konejillo de indias itezuen. Konejillo de indias, gehagu. Hala da. Ta zeintzu dia, astelenan falta ezin dian postriak. Hombre, horrengo ja batzuk mitikoak ezin dianak endu, ez da? Bai. Baki torri jadala erreginetako bat. A ber, esate baterako, nik 27 urte azkeneko aldia hemen itzana, eta torri jaia hortze duden. Eta gazta tartade hortzeon. Leheno bere aitaketan akite zituen horrez, da? Hoi da, Alfonso ekin da. Eta orduan azkenian, hoik ez dia faltabia, hoi da. Gehiena horiek saltzen dira? Horiek eskatzen dira gehiena? Bueno. Ozen izango da postre izarra etxe hontan? Gehiena ateatzen dana. Temporaldia de laguntzen du. Bai, negu hau da, segun zezazoitan gauden, ez da? Hoi da. Adibidez, torrija batzuk negun asko zego beto sartzen zaizkizu. Geho udarako beti zateitugu postren bat o temporadako postriak. Eska freskagarriagoak, gola, ez da? Baina urte guzia mantentzet dianak, torrijak bezala gazta tarta, sagar tarta, geho de bai daukau tiramisua. Azkenian, hoik beti danika mantendu izan du dia, eta, bueno, eta geho daude, zuek uste jazunean, pixkat zerbait diferente prepatzen, zuek probatzen dituzue. Egia esan berketako torrija da, marmelada ehar bat horre, beti xamurra, ez dakit briotxe ehar batekin itezue, ez dakit plantxati pasata gero gurinakin erreta, ez da? Bai, normali ditugu briotxak, nahiko zabal mozte ditugu, eta baino batian jartzen ditugu, arroltza, natakin, esneakin, azukuriakin, eta gero zuek esatezuna. Gurinakin, azukure pixkat, plantxan jarri, eta kostratxo bat itezaio. Hemen grabatzen daunean betiotek, berrat sobratu zian, ez dakite, inberdiak hartzituen ogatzo jatetxen ez dianan jan, baina hemen betiotek, aber, eta gero gaztatartak hartzen zunean, ebaize gauza hona izatea, Betako gaztatarta xamurra. Diferentia, bai. Bai, bizkotxo txiki batekin azpin, ez da, Hoi da. Ondo. Eta jarri aldezu hemen adidez ikutuen bat, hola, Japoniatik ekarri eta hola, esatezu, handiteuen gozogintza berezin bat eta hemen, Eo handerrek esatik, lasai, ezak gauza berrik etxekin. Egia esan ez dio hola sartu inungo, egia esan nahiko, eta ni eskertzen dut, nahiko tradizionala gea, eta ni beti izan dut, horren parte naiz, bai, tradizioa pixka mantentzia. Horrei heldu, ez da? Horrei heldu. Azkenian... Jendia Donostia etorri eta bertako gozogintzai eman da... Hori da, jende asko dauka batzerritikan etortzeana, jatetxera, batez ere udaberri eta udaran, eta nahi deuna da pixka eta saldu ze klase sukaldaritza daukan, da ze klase reposteritza daukan Euskal Herrian. Ona, bai. Jakiteko jendia nunda bilen da ze jaten nahi dan, ez da? Hoi da. Bueno, hemen honez ikusi zuen bezala pixkanaka sartzen, Pixkanaka eman diot, eta guain azkenengo golpia emango jot hemen, dana bertan, eta hemen ja musa prestatu da dakau. Esan dizuten bezala, ikuste zuen guain nahiko fina daola,
baino hau, guain, hozgailuan sartu eta gorputza hartuko, eta gero ja mangatxo baten barruan sartuko du, jartzeko pastelan gainen, ondon edo nahi deun lekuan. Eta, Japonian, zen nolako postriak iteitu da? Zein dian postre gargaztotxuna? Hombre, hemen bezala, tradizioari asko heltzei dute. Daukazu pasteleritza normala, frantxez, pixkat sartua dauna, ez? Da gero, beraide postre tradizionala bezala, badibidez, motxiak. Ja, motxiak dira, izoski batzuko la kanpotik handakana hola, Ite, pelikula bat hola gomantxua bezala hola, ez da? Arroz glutinosorekin iteuten masa bat, eta gero horri sartzen dute, bai izozkia sartu daiteke, fruta sartu daiteke, gero de ezer gabe pasatzituzte karamelo batetikan, eta era asko daude motxiak iteko, gero daude gozuak, daude gazituak. Nik hemen probatu izan de, jatetxe japoniarretan, nire alabaekin amorratu asko gustatzen. Barrun izozkikin, da gero kanpotikan, eta gominola antzeko bat, ez da? Bai, jatezunean estiratzen joan egiteko, oida. Eta holakon bat ez tezu hemen astelenan jarri behar, Ez teo probatu, igual egunen batean animatze bali magea. Bikain. Bueno, hemen, nahazu horrei guain. Bai, gorputza mateko pixat, eskua sartu, zutak izun bezala, azkenia bakizu, tramankula hauekin, ondo, baina eskuakin hobeto, ez da? Hobeto. Bakizu, hemen telebistan azkenia pixat beldurrak. Bikaina, emanda, gero. Listo, sartuko jo. Venga, horiek, eskua sartu, gorputza eman, horingo deuna da, ozgailuan sartu, betik bilduta, normalen bilduta papelen hobeto, zeatik bestela iten dana da lehortu. Gure pirimiran dakau, gero gure orea lusatuta gero barron sartzeko, eta bitarte ningo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo gea, bale? Primeran. Venga, zehazki jungo gea, behazainea. Eta behazainen dago, kasola, Iker Markinez haundilla, eta gaurkoan eakutziko dugu eundoko pastela egiten. Txokolatezkoa, trufana. Ikusuzu, hori guen hemen jartzen dugu, txak, kiribildu, eta hozgailuan. Da hueltan, hori luzatu, pastela montatu, eta zeituen gaude hueltan. Joseba eta konpainia, Iker Markinez nauzue, kaxolako sukaldari eta arduraduna. Behasainen gaude, eta gaurkoan errezeta gozo eta goxo bat egin badugu. Txokolatezko trufa tarta. Nahi duzute jakin nola egiten den, etorri nirekin. Errezeta itzela gaurkoa. Trufa tarta, edo txokolatezko tarta. Eta horretarako erabili bar ditugun osagaiak, dira arrautza, azukrea, irina, esnegaina, txokolatea eta nola ez kakaua. Lehen pausoa eta oso garrantzitsua bizkotxo on bat egitea da. Genovesa da, gure bizkotxoa, bakarrik erabiltzen duguna da azukrea, irina eta arrautzak. Horretarako lehenik arrautzak egingo ditugu banatu, bai gorringoa eta bai txuringoa. Gorringoei azukre pixka bat gehituko ditugu eta hauek ongi irabiatuko ditugu. Askotan egoten dan faiotako edo egiten duen erru handiena izaten da txuringoak oso ongi arrotzea, baina gorringoak be horretan uztea. Nik gomendatzen dizuet, gorringoak ere alik eta arroen uztea horrek emango diolako aliko arrotasuna gure bizkotxoari. Ondoren gauza berbera egingo dugu txuringoekin, eta ja behin biak ongi arrotuta daudenean, txuringoak jarriko ditugu gorringoen gainean. Eta orain momentu honetan ja egingo diguna da suabe, bi arrautzak nahastu egingo ditugu. Ongi nahastu ondoren, botako diona da irin pixka bat. Irina ere ongi nahastu eta azkenik kakao pixka bat gehituko diogu. Honek emango diona da, txokolate bizkotxo hori lortzeko behar duen zaporea. Gure kakao 100% edo zapore guztia duena. Guztia ongi nahastutakoan, labeko erretilu batean ipini, egingo duena da laberatu. Gutxi gorara 5 minutuz 180 gradutan. Hortik ateratakon, ja badaukuna da lehen pausoa dela gure bizkotxoa. Eta jakin, gaur egun duen errezeta hau, erabat erabiligarria dela, beste edozer zapore duen bizkotxo batekin nahasteko. Gure bizkotxoaren edo lehen pauso hori mantenduz, egin dezakegu, bai intxaur eta kremarekin egindako bizkotxo bat, edo bai marrubiarekin. Zuen nahi dezuten zaporea, hoi bai, adi, beti bizkotxoaren neurriak eta erabilpen berdina erabiliz.
Bueno, bigarrengo pausua oso erresa da. Egin behar duguna da txokolate ganaxa. Orduan horretarako, zartagi bat edo lapiko bat hartu, uraz ipini eta berotzen jarri. Bertan, jarriko duguna da erretilu bat txokolatearekin eta baino marian txokolatea urtzer arte eramango dugu. Momentu horretan, bi aukera. Esne gaina bertara bota eta guztia nahastu, edo ikustu anima dugu txokolatea oraindik pixka bat ez dela erabat desegin, esne gaina ere, berotuta ere, gehitu dezakegu pixka bat pausoa aurreratzeko. Ja, behin gura ganatxa prest dugunean, eitzen duguna da erretilu txiki batetan gorde, eta pixka bat utzi behar da, eduki arte pomada testura bat. Ez du oso harin gehatu behar urrengo pausoetan segitu nahi badin badugu. Bueno, hirugarrengo pausoare oso erresa dugu. Lapiko bat edo erretilu bat hartu, bertan esne gaina gehituko diogu, eta esne gainari goilarakada bat ganax. Guztia ongi nahaztu eta ondoren hasi irabiatzen. Horrekin lortuko duguna da, ongi irabiatu ondoren, esne gainak txokolate zaporea hartzea, eta hori izango da gure bizkotxoaren barruko rellenoa. Eta ganatxe hitza erabili dugu, baina guk hemen normalean trufa erabiltzen dugu. Jendea asimilatzen duelako trufaren zaporea txokolatearekin. Badakizute, gabonetan jaten ditugun trufaz txokolatezko trufa horien, rellena delako gaur egin dugun ganax hori. Orain muntaiarekin hasiko gara. Hau da nire parterik gogokoena. Lehenengo, ingo duguna da gure bizkotxoa erditi moztu, ondoren gure ganatx eta esne gaina masa hartu, eta manga baten laguntza egingo duguna da bizkotxoa estali. Ondoren beste bizkotxo bat jarriko dugu gainean, eta segidan ere jarriko dugu beste kapa bat mangaren laguntzaz gure rellenotaz. Momentu honetan, batzuak izango dute, eta baina erresa da, orain txokolatea gainetik bota, eta listo. Ez da horrela izaten. Orain da momentua gure bizkotxo eta txokolate tarta hau izozgailuan sartzeko. Eta gutxi gora era, 3-4 bat orduz, edukiko du, bertan ongi oztu dadin. Azken momentua aiatu da, eta oraintxe izango da gure tarta izozgailutik atera, jarriko duguna da rejillatxo baten gainean, orain gure tartaren gainean bolkatuko dugu txokolatea. Ozten utzi ozgailuan 3-4 bat orduz, eta txokolate tarta itzeloitako bat lortuko dugu. Bueno, ekipo, gaurkoan ere egin dugu ederra, txokolatezko trufa tarta. Eta horrelako tartak edo gauzak nahi bali maituzut probatu, badakizute nun gauden. Kaxola behasainen, eraman, jan eta gozatu. Hurrengora arte! Aupa, Iker, artista hutza aiz. Danai, emate jo, gazilla, gozua, garratza, mikatza, Artista bada, Ze itxura, pastel horrek. Besarka hondi bat, eta hurren arte, irrikitan nengo haitu girekin berriro ikasteko. Hemen txe, inbiar deuna da, guain, otgailutik ateako deu. Orea prestatu deuna, musa hemen dakau, Musa hotzian utziko deu, geho ja pastelateatzen deunian, mangatxo baten sartu eta plateraratzeko. Ni hemen luzatuko ditut, dingo ditut 4 pusketa, esan dugun bezala, 2 azpin jartzeko, geho tofia intxaurrekin, eta gainin beste 2 pusketa jarriko izkio. Eta hemen lagundun mesedez, gurin pixkat eman, hau nolet ezue, hau, bihatzakin, txiki, irina gota, taka-traka, batek tigo estea pasa, zuri sekontuatuko izut. Bueno, eta ni bitarten esan bezala, betu, irina bai, erdiban egingo dugu, Ni pixka berdetetare bai hemen luzatzeko. Vale, hau jarriko deu, soberako hemen, eta mendikan pusketa eta karteako ditut. Bueno, bakit zenmeala badazkazula, ezta? Esan dezu, 3. Eta, esan dezu ez nik badakit, 3kiak diala. Hoi da. Nola erek hori? Nola erek izeme baten bilakunta 3 batea? Olita baino gorra izango galdi berian, ez da? Bueno, esate bateako, esperientzia bakarra nola dan, ez dakit nola dan bakarra ukitzia. Hola esautu dezu eta hola izan da. Hoi da. Suposatzet errexu izango la batekin, baina 3 nola bakarrikan izan deten, ezin dizut esan batekin nola dan. Hori nola ditu gau horiek. Banea resazteala bestia ere, geho bestia kakaindula, bestia garala indula, zenba pardela erabilditu. Nola izan zuen hori? Gorra, ez da? Bai. Eta gainen bat, ordu batikan, Zatian, azkenian lanian berdin jarraitzezu, baina gero, gaubia iriste zanean,
ordu gutxi loiteko, eta gainea hoi ukita. Baina, bueno, azkenean Nola izena du, gustos. izen euskalduna, japonesa, txinua... Hirurak diferente. Bata japoniarra, mutila dana, Kentaro. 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 Vale. Gero daukau beste bat, internazionala izan daitekena, neska, Maria. Vale. Eta azkena, amak esan zian, zatik ez diozu euskalduna jartzen. Eta emazti komentatu nion, da esan zian baiet, da azkenean Lorea. Lorea, ona. Gaina hiru jaiota, diskusio gutxi, 6 izen jarri, zuk bat aukeratu, ni beste aukeratu, beste amonak aukeratu, ezta? Allo hortan esan barrakat, emaztia nahiko komprensiba izan duzala, eta ia hirurak nik aukeratu nitu. Bale. Ze ona, Nik izena botan itun, eta gustoko zitunak, baiet esan zuen, da fuera. Ona. Emaztia bera nola izena du? Akemi. Akemi. Oida. Ona. Egia esan, hiru semea laba batea eukin bihardia, Banaka-banakare kostaitea, gauza, egarra, Gio, karritua, iruntzako karritua bal daude. Bueno, nola moldatu zinate? Behiratzen ondo Motxila hirurak batean, nola emantu hirura motxila? Esatezuna karritua bazeuden, egia esan merkatuan garai hortan japonenez, baina azkenean gu moldatu ginen, bikoteko karritu batekin, da individuala beste bat. Hoi bai, paseatze ginen bakoitzian, bila joan behar geneukan, ze bata bakarrak ezin zuen. Bikarroea mateko hola, Oida. Zake ados jarri behar geneukan, batera joateko. Elkarrekin joateko, za? Ze ona. Bueno, ni badakat koñatu bare bai, Nire koñaua, Bai. 3 dia. 2 mutil, daneska bat. Txurrok eta jarra. Eta hau gainazian, 3 alaba, laugarrenan bila juntzian da beste 3. 6, azkenean. 6 kotia. Ta jaio zen hor 2 mutil daneska. Ez zuen gehiago karri, gumeika. Hoi bai, dodotizek guztet eman zioela, 3 urte dodotizak gratis. Baina alare gaztu ondila, Bueno, hemen hau jarriet, hau oinarri bezala erabiliko deu, horrela xe. Gio barruan sartuko jau, ikusiko zu, Hau iten detena da, garrantzitsua da aspiraino sartu, beraino sartu, bestela gero egosten hasteanean berak eroritzea, eta zulo egiteza. Orduan, garrantzitsua da, beraino ondo sartu, eta gero ondo zapaldu, eta gorak ekarri. Eta gorak ekartzen deuna, gero, soberakina, kanpoak aiten, kendu. Venga, olen goitut. Bilak, gio, barruan sartu intxaurra tofiakin, eta gio, laberatu. Vale, hau listo, hau sartuko etemen, eta zu guain gorka lagunduko jazu, hor da intxaurra pixka mostu labanakin, eta ingo deuna da, sartaitik pasa, pixka kurruskari usteko, gero plateran gainetik botatzeko. Vale? Primera. Bueno, hau mitxe jarriko deu, intxaurrak pixka lehortzeko, eta gozo gintza aldetikan. Zein da gehien gustatzen zaizuna itia? Zerrekin goxatzen dezu gehien? Bueno, azkenean askotatzeki tartak eta itia. Baina ez da normalena erreposteritzan itana jatetxe batien. Ja, beti kopatxuak eta bestia gauza berez egin behar dira, ez da? Eta nik uste jot pixkat, dificultate pixkat handiagoa tarta bat itia, ze azkenean arek, zatean bezala sostenitu beharraka, ez? Baso batien sartzen zunean beti... Errezeke altzea bere lekuan, ez da? Hoi da. Eta, bueno, erreto horiek beti izate da pixka bat. Eta geho jugoso otia de bai, eta... Eta beti ere bai horre esateuna, ez da? Gozo gintzan jutegea, jende guztu gozo-gozua diala gauza, baina beti hor, garratz puntua sartu, gauza ikutu desberdinak sartu, ez da? Leheneko pastelak bai izatezian, gehiago pixkat esatean bezala, enpala gozua guak, ez da? Guain ja gustatzen zaigu pixkat hola ikutu berezi sartzia, ez da? Bai. Esate baterako, atzerriko postre bat, arrozko letxea bera, itezunian, nahi gustatzen beti azukure puntu hori ez oso gozua izatia. Bai, justua, ez da? Eskertzen da azkenian puntu hori. Bueno, launak, hemen ikusi zu ez errezitean hau, Gio bakizu zein behar zaion honei? Ez lertzeko. Zein behar zaiona da. Tximenea. Hola, xe. 3 puxketa itizkiot, 1, 2 eta 3. Hola, hortikan vaporek azten dianian, hortikan ateatzen jungoia, bestela, lertu itea normalian. Betu, listoak hau, ingo deuna da, hartu frotxatxua, hemen jarri horrela, tak,
eta honekin emango jau, brillo ukitzeko. Hola, buelta guztit. Piskat hartu, japa, honeaino. Bueno, eta holengo deuna dagoen. Beste opilare bai prestatuko, eta bilak laben sartuko ditugu. Opila, listo dakau, bestia prestatzen deunean bila sartuko ditugu, eta hau, 20 minutuan, 180 graduta, listo ukiko dugu. Segituan gaude bueltan, eta ingo deuna da, gero pasteltxua, musakin, eta menta puxketa bat, intxaurrak, eta listo dakau. Perfecto. Bueno, lagunak, guantxe arte. Labian, bueno, bestia prestatu berdet, eta bila labian sartuko ditugu. Bueno, pastela ostu zaigu. Betu, Gorka, junbotatzen trufan gainean, intxaur pixkat bakoitzai. Vale? Perfecto. Komedia pixkat ostia, Igual guztiz ez eta osgailuan sartu gabe, bere epel puntu hori mantentzia, ez da? Hobe, bai. Hobe, hola, samurra gelditzeko. Bueno, hau horrela, eta bukatzeko menjarko jogu ja. Txak, ezin hobe. Ze gau, zeharra indeun. Bueno, launak, mi esker horreteatik, Iri, mi esker, Gorka, etortzeatik, eta jarraitu, astelena jatetxen, guda noi gozo puntua ematen, Saiatuko, Bizitzak gozo puntua bihar du, eta hortako gaude, pasteleruak. Hementxe, gaurko pasteltxua, eta eskerrik asko, ikusiko bea, txirrinduan edo astelena jatetxian. Agur lagunak. Agur.